Eskerrik asko anormal ditzeatik, Anormal, politioi. Kaixo da nahi. Eta, bueno, aurrekoan gertatu zuten gauza kontatzen ator. Aurrekoan badakizu dela ereineun edo hain dela 10 urte bitartian gertatutako zerbait, ez? Tarte hortan. Eta, bueno, aurrekoan etxean neola langabezian, txakurra behiratu zin da esan zien. Julen, atzagerko jazu kalea, ez da. Arrazoi guztia. Tantxe jungian txakurra bilo kalea, eta esan nuen, igual bada garaia sepea deitzeko, ez? Ze pereza, ez? Ze pentsatzezu, horren nua hartuko izuela, ez? Bueno, parentesi bat eben, zuek, badakizu nola deitze joen zepeko langileak, zepea askotan deitzen jende taldiai. Bai. Zepea maiz. Bueno, etxekoak ez da zu harrapatuko zu aurrago. Baina, bueno, esaten nahi nintzana, deitu nun, da, segituan gizon batek hartu zin, bueno, robot hauetako bat, hau da, androide horietako batek hartu zin da. Tiempo de espera estimado 6 minutos. Ani, 6 minutu? Ze hombre, temen 6 minutu? Bueno, suertez, segituan Andre batek hartu zin, haure robota, hau da, andreoide horietako bat, ez? Eta esan zin, enseguida le pasamos con un operador, Dani. Bueno, Dani ja pentsatzen, ez? Euskeraz esan gero balin baet, ondo, baina gazteleraz esan gero balin baet, Dani pentsatzen, da pentsatu nun. Zeba eskatze dugu, kotxean ibiltzeko. Kotxeko karneta, hau da, azterketa teorikoa eta praktikoa, eta gero kaletikan oinez ibiltzeko, ez digu ezer eskatzen. Dana libre da. Eta esan nun, hau ez da ondo, ez? Zozein, berda. Eta nik proposatzetena hemendikan, jartzia kaletikan ibiltzeko puntudun karneta. Bai, danak 12 puntu dazkau, eta adibidez. Kaletik antzuaz, norbait ikaso ite jozu, da pertsona horrek naita, beste aldea behiratze balin bau, 2 puntu gutxi jo. Gero, ze gehiago, adibidez. Euria iteun egun baten, aterkia irikita, aterpetatik oinez jutean jendiai, 4 puntu gutxi jo. Ze gehiago, bidegorritik oinez jutean jendiai, 6 puntu gutxi jo. Ze gehiago, adibidez, bote prontuan, musika altu eramaten jendia kaletikan, karneta kendu zuzenian, kendu, ez dazkazula €4 xistrin aurikular batzuk erosteko? A ber, ez baituzu nahi aurikular berriak erosi txinotan, bazarrak, ez? Hori alde batea utzita, esate bali maiazu gaina, musika euskalduna edo ona entzute duela, ez? Berri Txarrak, Koban, Kuraia, Kerobia, Iker Lauroba, Andi Lucas, ez? Entzute due gaina, gaur egungo Azuna edo Ozuna, nola hori da? Bestia, beste taldia, retrete. Taburete, hori da. Barka, badakitza izazten pentsatzen, Julen, hau dana oso ondo, baina ze zigor jarriko jozu puntua galtzeitun jendia, ez? Nik hemen, 2 aukera bango ditut. Bat da, hilabete bat konfinauta etxian, eta beste bat, da, 48 orduz gehatu gabe, bakarrizketa hau behin eta berriz ikustia. Ez dakit zer da nobeto. Baina, bueno, ja bukatzeko, zebakit aizazela pentsatzen jo Julen. Zepe zaua zean, ez? Galdera batekin bukatuko, eta galdera horrekin jaban joa. Ardillak mendian hainbeste ibilita, zeba dazka hain hankapelota txikiak? Ona, Julen!